corazón se le manda. Hose giru bere hirugarrena erdilanetan 6 minutu eta 48 segundo. Está landi Jose tampoco lanetan. Javier ere vuelta mandió verás que negorí Eus amos minuto pasa tu dirá esa tentuna amos minuto tan bayez bota con cichuela está esta parte José. Amaos minutu eta hueta 6 segundetan Jose Botaitu bere 6 Ia urtero bezala Sebastian Lizaso eta Andoni gaina ditugu gaur ere aginan eta hori izango da horrengo lana haiekin haien saioa entzutea eta Jaierrek ere bukatu ditu bere lanak 16 minutu eta galdera hauxe dezu, bizitzea zer da? Bakoitza ibiltzea beti bere era, baina hori egiten ez ote da zaila, horregatik angabitz deno bere bila. Zu ere txintxo, txintxo, zabiltz aspaldian, txantua ematen dut zure aldamenia. Goizero gimnasia eiten omen dezu, ez nazu ikusita zenek esan dizu. Beti kiroldegira goizeko zazpitan, eta utxe egiten dut nik oso gutxitan. Ere zaik ez aldizu gorputzak ematen, izerdi epia atera eta perezaken. Gau ez egiten zendun leno gimnasia, orain goizera daukat nik hori pasia. Tanoiz pasazera ba gauetik goizera, zeu ere bere alaxeak ordauko zera. Gainean daduzkazu 50 urte, eta zuk 4 bat falta etzaritza parte. Asko jetxitzen alda 4 urte hoietan, hori neurtu oidegu geure sasoietan. Baina zurrut pixka bat ez tegu aintxarra, sarritan izaten da zerbaiten beharra. Lehen oso gustokoa zenuen txampaina, gaur ere edango dut agian nahiena. Bateko oliasko eta besteko odolki, eta iegezin bale horrak edoki. Gaur puskatuko dezu zure regimena, eta bihar goizean ikakaso pena.
nolako grasa pila zenbat kaloria, eta neurtzeko nek daukan adoria. Eintzazu nahi dezuna ala komenida, beti ez nahi zegongo baskulai begira. Portatuko algera betiko antzera, denai agurrezan dagoazen bazkaltzera. Hori bai, denai agurrezan da eta eskarrik asko, barona etortzeagatik.